zorionak, 100 saio! Uopa, haupa zuek! Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibatazoa eman duela sare sozialetan, a ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Jo, ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode, zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa.